Buruarena, eta nonekan sortu zaizuen. Hasieran berez disko bateko abesti bat da, baten izenburua da. Eta maitasuna abesti bat da, ez? Piskat, absurdoa, baina, bueno, azkenean hartu genuen kontzeptu global bat bezala, ze piskat, uste dugu bentsat zerbait berezi egin dugula. Abesti batetik Iñaki izan duena, ez? Eskualdatzen dela abesti batetik bestera. Eta hemen egin diren gauza gutxi ditugula. Eta ez hori, iziak erabiltzena ez betiko abesti, festa abestikan, eta pop abestikan. Eta piskat, zentzu horregatik, ezakigu egin dugun zerbait, gure arro gaude egin dugunakin, baina Euskal Herriko panorama ikusita igual, zentzu gabe ez netekela ez. Ez da eramaten. Hemen Euskal Herrien eramaten dago, bai musika kaineroa edo bestela zuten zara festa musikara, baina tartean ibiltzea oso zaila da. Badaude talde asko, baina ateratzea oso zaila da. Eta horren zentzu horrekin ere, piskat horrekin egin dugu. Igual da esan.